Nafarroko gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera, 229 positibo zenbatu dira Nafarroan azken ordutan. Bezperan baino 37 kasu gehiago dira, baina duela astebete baino 74 gutxiago eta duela 14 egun atzemandako 382 positiboetatik urrun. Hori horrela, pilatutako intzidentziak behera egiten segitzen du. Tuteran zenbatu dira kutsatze gehien 16 zehazki. Ondoren dator Iruñako Donibane auzoa 10 positiborekin eta Alsasu 8rekin. Sarriguren eta Biana udalerrietan eta Iruñako Arrotxapea, Txantrea eta Bigarren Zabalgunea auzoetan 7 kasu atzeman dira. Bestetik eskubide sozialen departamentuak emandako datuen arabera, abuztuaren 2tik 9 koronavirusaren 59 positibo berri atzeman dira adinekoen egoitzetako egoilarren artean. Guztira 77 kasu aktibo daude 4 egoitzetan. Nafarroko gobernuak bisitetan eta egoilarren irteeretan arretaz ibiltzeko deia luzatu du.